hildakoak ez daude lotan. Ez daude inkontziente. Eta ez dira desagertu aztura ilun batean. Badakite, sentitzen dute, ikusten dute eta, guztiaren gainetik, gogoratzen dute. Ez da teoria lasaigarri bat, ez da metafora poetiko bat ere, errealitate biblikoa da. Eta bideo honetan, zure biozak taupada egiteari uzten dion unean benetan gertatzen denaren egia ezagutzear zaude. Jakingo duzu Bibliak benetan zer dioen heriotzaren osteko kontzientziari buruz. Ez tradizioak helarazitakoa, ez da folklorea iradokitzen duena ere, baizik eta jainkoaren gisak berresten duena. Eszeptikoa izan, sinestuna izan edo maite duzun norbait galdu ondoren bakea bilatzen ari zaren soilik izan, hurrengo minutuek bizitzaren eta heriotzaren inguruko zure ikuspegia betiko alda dezakete. Izan gaitezen argi, ez da beldur mezu bat, egiazkoa, premiazkoa eta betiereko ondorioa duen mezu bat baizik. Eskrituretako hasieratik apokalipsiaren azken bertsetetaraino, jainkoak ez ditu inoiz deskonektatu edo inkontzientezat deskribatzen hildakoak. Izan ere, Bibliako historio garrantzitsuenetako batzuek erakusten dute hildakoak ez ezikera bat kontziente daudela, aktiboak ere badirela. Hitz egiten dute, deiadar egiten dute, ikusten gaituzte eta gogoratzen dituzte bizi izan zituzten bizitzak eta hartu zituzten erabakiak. Ikus ezazu Jesusek Lukas 16an kontatu zuen historioa. Bi gizon hiltzen dira. Bata paradisuan esnatzen da, bestea estuasunetan. Baina ona hemen garrantzitsuena. Minitan dagoen gizona ez dago nahastuta. Ez du galdetzen, non nago? Badaki non dagoen. Abraham ezagutzen du. Lazaro ikusten du eta bere familia gogoratzen du. Halako setasuna ez da istripuzkoa, irakasgarria da. Zerbait sakona esaten digu. Hiltzen zarenean, ez diozu zu izateari uzten. Zure oroizapenak zeurekin eramaten dituzu. Zure identitatea, zure kontzientzia espirituala da. Egia esan, heriotzaren osteko kontzientzia bizirik zegoenean baino zorrotzagoa izan daiteke. Zergatik? Hildakoan jada ez zaituztelako distrakziuk sorgortzen? Ez zaratarik gehiago, ez ukazio gehiago, argitasuna besterik ez. Arimak egia ikusten duden bezala. Eta batzuentzat egia hori poza da, beste batzuentzat, estuasuna. Honek dena aldatzen du. Ez zara arima duen gorputz bat. Gorputza duen arima bat zara, eta gorputzak jatz egiten duenean, arimak jarraitzen du. Ez da filosofia, teologia biblikoa da. Horregatik esan ahal izan zuen Paulok 2 Korintoarretan 5:8, gorputzetik kanpo egotea jaunarekin egotea da. Ez dago atzerapenik, ez etenik, ez arima inkontzientearen lozorroan sartzerik. Igarobide bere alakoa, kontzientea eta errealitate hutsa da. Beraz, orain galdera ez da, hildakuk beha aldakite hilda daudela? Galdera hauks da, prestalzaude haiek jada dakiten horretarako? Zure bioza gelditzen da, zure birikek azkenat saskatzen dute. Mundu fisikoa deuseztatu egiten da, baina zu ez. Une zehatz horretan bertan, ez segundo bat lehenago, ez da geroago ere, betikotasuna jasen da. Ez metaforikoki, ez simbolikoki. Betikotasuna ireki egiten da, eta erabat kontziente, erabat bizirik sartzen zara bertan. Beloa urratu egiten da, fisikoaren eta betierekoaren artekoa. Eta bat batean, garrantzitsutzat zenuen guztia, benetan garrantzitsua zela edo inoiz ez zela izan erakusten da. Ez da amets bat, ez da laino bat, ez da iluntzen den film bat, benetakoa da, bere alakoa, atzera ezina. Bibliak ez du heriotza igarobide lauso gisa tratatzen. Bereizketa gisa definitzen du, ez deuseztapen gisa, bereizketa. Zure arima gorputzetik banandu egiten da, zorrotik ateratako ezpata bat bezala. Aragia hotzera itzultzen da, baina zure espirituak esna, sentikor eta ajerian irauten du. Ez zaude lokartuta. Ez zaude lo. Inoiz izan zarena baino, are gehiago zara zu. Paulo ez zen espekulatzen ari, gorputzetik kanpo egotea jaunarekin egotea da, esan zuenean, 2 Korintoarrei 5,8. Leje espiritual bat aldarrikatzen ari zen. Heriotzaren unean, nonbait zaude, bai Kristoren presentzian, bai harengandik bereizita. Utzi hori barruratu dadin. Zure gorputzak jatz egiten duen unean, ikusiko duzu, agian lehen aldiz, beti inguratu zaituen errealitate espirituala. Aingeroak, argia edo iluntasuna, utsunea, jainkoaren presentzia edo falta, ez irudikatua, ez espero izandakoa, baizik eta ezagutua, nahastezinez. Jesuseko zetasun osoz deskribatu zuen Lukas 16an. Lazaro hil egiten da, aingeroak etortzen dira ura jasotzera. Ez biltzaile bat, ez utsune beltz bat, baizik eta jainkoak izendatutako aingeroakaren arima konsolazioaren aldera, Abrahamen ondora, eskoltatzen dute.
Personala da, intimoa, bere alakoa. Baina gizona beratza, berriz, haren esperientzia aurkakoa da. Ez eskolta enjerutiarrik, ez igarobide baketzurik. Begiak irekitzen ditu, eta erabat esna, erabat kontziente, eta, bat batean, bizitza osoan jaramonik egin ez dion horrek izututa dago. Haren arimaren isiltasuna da moiuek hausten dute orain. Ez dago erdibiderik, ez gune grisik, ez bigarren aukerarik. Hebrearrei 9:27 barkamenik eskatu gaba dierazten da hori. Gizakiok behin hiltzea du agindua, eta horren ondoren juizioa date. Kontzientzia. Ez zara itxarongela batean flotatzen geratzen. Ez zara mamu bat bezala nora ezean ibiltzen. Bizirik zeundela Kristoren gainean hartu zenuen erabakia bilakatzen da hiltzean sartzen zaren errealitatea. Batzuek galdetzen dute, bea aldakigu hiltzen garen? Bea aldugu horren kontzientziarik? Erantzuna hauks da, bai, mingarriro, pozgarriro, beldurgarriro, bai. Badakizu, jakingo duzu. Ez zara esnatuko zer gertatu den galdetzen. Esnatuko zara benetan norzaren eta zure jainkoa benetan norden jakinda. Heriotzaren osteko bizitzan ez dago okaziorik, aitorpena, edo errekonozimendua, baino ez. Beraz, zer esan nahi du horrek bizientza? Esan nahi du zure aukerak orain betirekoak direla. Zure bizitza ez da soilik heriotzarako atzerako kontaketa bat, patuaren norabidea ematen duen bide bat baizik. Fedezko ekintza bakoitzak, matxinada une bakoitzak, suksurlatutako otoitz bakoitzak, ukazio gogortu bakoitzak, betikotasunerako pisua du. Eta zure gorputzak azken arnasa ematen duenean, zure ariman betikotasuneko lehena hasiko du. Ez zara bakarrik egongo. Ez zara inkontziente egongo, ez zara nasirik egongo. Jakingo duzu. Mundu bat dago honetaz harago, ez oso urruti, ez urruneko galaxia batean ezkutatua, errealitate honi berari gain jarria baizik. Dimensio espiritual bat, bihotz taupada bakoitzaren, malko bakoitzaren, arnasa bakoitzaren atzean taupaka. Eta jeu, bizian gaudenok, gure egunetan ikuspegi mugatuarekin estropezu egiten dugun bitartean, Hildakuk dena ikusten dute. Guk ez ikusi egiten duguna, ukatzen duguna, iseka egiten duguna ikusten dute. Aurretik beren ikusmena iluntzen zuen estalkia jasotzen da, eta orain argiro ikusten dute, mingarriro edo loriasu, jainkoaren aurrean non dauden arabera. Bibliak kontzientzia ikusezin horren zantzuak ematen dizkigu, eta poesiak ez bezala, zantzu horiek zentzuzkoak, zehatzak eta izugarri errealak dira. Berriz ere, Lukas 16 daukagakoa. Gizona beratzak, oinazetua, erreta, kontziente, begiak altxatu eta Lazaro ikusten du. Ez du soilik aitortzen, non dagoen eta zer galdu duen zehatz mehatz ulertzen du. Ez dago desorientatua. Ez dago kolpe emozionalean. Bere oroizapenen, bere zentzumenen eta bere identitatearen jabe da erabat. Hori baino gehiago, behin izan zuen bizitza argitasun berri batez ikusten du. Badaki aukera guztiak izan zituela. Badaki egia ez zuela aintzat hartu. Badaki bere denbora amaitu zela. Eta orduan dat ezatirik beldurgarriena. Oraindik bizirik dauden bere anaiak gogoratzen ditu, oraindik berakibilitako bide beretik doazenak. Eta bat batean, bere oinazea ez da soilik bere minari buruzkoa, haienari buruzkoa baizik. Erregutzen du, eskatzen du, interceditzen du Abrahamek Lazaro itzul dezan, ez beragatik, baizik eta haiengatik. Zergatik? Hildakuk gogora dezakete, Hildakuk ikus dezakete, Hildakukak sola dezakete, baina ezin dute jada beren patoa aldatu. Ezintasunez ikusi besterik ezin dute egin, betiereko berberarantz doazenak behatzen dituzten bitartean. O ez da fikzioa. O Jesus da, errezel hori ireki eta ondoren gertatzen dena erakusten diguna. Eta hala ere, kontzientzia hori ez da kondenatuetara mugatzen. Bibliak ere zerbait ikusgarria erakusten du Hildako zuzenei buruz. Hebrearrei 12:1 idazleak dio, hainbesteko lekuko jodei handi batez inguratuta gaudelarik, ez ikuslez, ez mamuz, lekukoz baizik, lasterketa korritu eta orain gurea behatzen dutenak, ez jakintasunean, ez isiltasunean, baizik eta kontzientziaz, konexioz, helburuz. Jodeia ez da laino metaforiko bat. Izenez, arimaz, santu zegina dago, zure amama, laguntza hartzintzo ura, inor gogoratzen ez zuen misolari ura. Ez daude lotan, behatzen ari dira, ikusten zaituzte, ikusten dute, garai batean eurek eraman zuten fedean estutzen jeu ikusten gaituzte. Apokalipsia 6:9-10ean, Jonek zeruko martiriak deskribatzen ditu, arima aldarearen azpian, ez atseden hartzen, ez lo egiten, baizik eta oiuka, noa izarte, jaun subirano, santu eta egiazko, itxarongo duzu epaitzeko? Jakitun dira, kontziente denboraz, justiziaz, lurraz, gutaz. Hauek ez dira jodeietan arpak jozen ari diren espiritu alferrikakoak.
Arima engaiatu eta esnatuak dira, zeruko pulsazioan bertan parte hartzen dutenak, Jainkoaren promesen betetzea zain. Moises eta Elias ere, aspaldian lurretik kanpo egon arren, Jesusen ondoan agertzen dira Mateo 17an, itxuraldaketan, elkarrizketan, hizketan, bizirik, erabat kontziente, jakitun. Zer esaten digu honek? Heriotzak ez du arima itzutzen. Argitu egiten du, Kristogan alde egin zutenak ez dira desagertu. Ez daude deskonektatuta. Ez dira ezabatuak izan. Behatzen ari dira, testigantza ematen ari dira, eta bai, agian inoiz erabatu lertuko ez ditugun moduan, imaginatzen duguna baino hurbilago daude. Beraz, orain irauli dezagun galdera. Hildakuk argitasunez ikusten badute guk ikusteari uko egiten dioguna, ziurrenik entzun duzu norbaitek hori esaten hileta batean, orain toki jobe batean dago, edo geu zaintzen ari da. Asmoa konsolatzea, sendatzea da. Baina itzorien atzean jiza arima iluntzen duen galdera sakonago bat dago. Hil ondoren ere jeu izaten jarraitzen dugu? Gogoratzen dugu? Ez du esaten indar kosmiko batzuekin bat egitea espero duenik. Jesusekin egotea espero du, Paulok bezala, berak bezala. Beraz, bai, hildakoak bere horretan dira. Baina, hori baino areago, betikotasunean lurrean inoiz izan garen baino jeure buruago bilakatzen gara. Bekatu, lotsa, mineta jezurrik ezean, arima azkenean aske dagoelako. Maitatzeko aske, burtzeko aske, zuzen gogoratzeko aske. Horrek astindu egin beharko jintuzke. Zeren eta zure arimak zure nortasuna ilobia zaratago eramaten badu, esan nahi du zure aukerek betikotasunean oihartzuna dutela. Zure jisek, zure harremanek, zure bekatuek, zure damoak, zure fedeak edo sinesgabetasunak. Ez duzu berrezarpen bat jasotzen, baizik eta errebelazio bat. Beraz, kontua ez da hiltzean norzaren gogoratuko duzun ala ez. Kontua da, gustatuko alzaizu gogoratzen duzuna. Eta are garrantzitsuagoa dena, betikotasunean Kristo ezagutu duen norbait bezala iraungo duzu, ala hura baztertu duzula bazekien norbait bezala? Ez atzerapenik, ez nora ezik, ez nahasmenik. Zure arima zure gorputzetik banantzen denunean, betikotasunak hartzen du. Eta non hartzen zaituen gauza baten araberakoa da, bizirik zinen bitartean, zer egin zenuen egiarekin. O ez da ideia filosofiko lauso bat, ez da asmatzea. Biblia izugarri zuzena da, ia deseroso zuzena, heriotzaren ostean berehala gertatzen denari buruz. Itzul gaitezen berriro Lukasen 16, ez jeure buruak errepikatzen ari garelako, baizik eta Jesusek irakaskuntza hori hainsakonkia inguratu zuelako arrazoi batengatik. Bi gizon, bi heriotza, bi patu. Lazaro hiltzen da, gizon pobre eta ahaztu bat. Eta Bibliak jonako odio, aingeruek Abrahamen altzora eraman zuten. Hori ez da poesia, jainkozko zehaztasuna da. Haren arima ez zen nora ezean utzi. Ez zen iluntasunean flotatu. Aingeruak, jainkoaren mezulariak, ura jasotzera etorri ziren. Helburuarekin, ohorez, samurtasunez eraman zuten. Hori da salbatuentzako zeruko protokoloa. Zure arima eskoltatua da. Utzi irudi hori zure beldur guztietan barneratzen. Zure azken atza, zeruak ez zaitu utziko. Arka aurkitzen zaitu. Ez zaude bakarrik. Ez zaude galduta. Zure zain daude. Orain konparatu gizona beratsarekin, eskortarik gab, konsolamendurik gab, argirik gab. Testuak dio, hiltzen eta lurperatu zuten. Baina gero dio, Hadesen, larritasunean zegoela, begiak altxatu zituela. Non izan zen harrera? Non zeuden aingeruak? Ez zegoen bat ere. Zeren eta jainkoa baztertzen duzunean, bizitza, aurre egiten diozu betikotasunari zure presentziarik gab. O ez da jainkoa krudela izatea, jainkoa zuzena izatea baizik. Hiltzorian zaudenunean, zure arima bilekutatik batera doa, zerura, jainkoaren egoitzara, alaitasuna, zaharberritzea, sedea, aintza eta bakea. Infernoa, aldentze, oinaze, damu, iluntasun eta jainkozko absentzialeku bat. Ez dago purgatoriorik, ez berrara jiztatzerik, ez espiritu nora ezekorik. Hebrearrei 9, 27 argi eta garbi dio, gizon emakumeei behin bakarrik hiltzea ezarri zaie, eta horren ondoren epaia date. Heriotza iristen denean, ez da istorioaren amaiera, inoiz amaitzen ez den kapitulurako horri iraulketa baizik. Kristorengan daudenentzat, zeroa ez da kontzeptu bat, errealitate bat baizik. Jesusesen beraren presentzia da. Jesusek buruzean zegoen lapurrari esan zaion, gaur nirekin egongo zara paradisuan. Lukas 11:43. Ez bihar, ez da atsedenaldi luze baten ondoren ere. Gaur, paradisua ez da oporraldi bat, komunioa baizik, erregiarekiko hurbiltasuna,
zaharberritutako baratza, Adamek galdu zuen presentzia, orain betiko berreskuratua. Kristotik kanpo daudenentzat, infernua ez da mito bat. Ez da marrazki bizidunetako soa edo ilunpean behartutako zigorra. Askoz okerragoa den zerbait da, Jainkoaren ontasunaren betiko absentzia. Eta garrak baino are okerragoa da oroimena. Zeren infernura sartzen den arimak oraindik gogoratzen baitu zer arguiatu zuen. Baztertutako errukia, aintzat hartu gabeko hartarazpenak, eta iseka bihurtutako egia gogoratzen ditu. Infernua ez da zigor hutsa, itxaropenik gabeko argitasuna baizik. Eta patu hori, azken errealitate finko hori, zure gorputza oztu baino lehen zehazten da. Jesusek ez zuen eriotza inoiz korridore luze gisa deskribatu. Ate bat da. Ireki eta jor zaude. Beraz, zerk zehazten du nora zoazen? Ez zenbat ekintza honegin dituzun, ez zenbat aldiz joan zaren elizara. Ez da pertsona ona izan zaren ere. Zure betiko patua zehazten duen gauza bakarra da, konfiantza izan duzu Jesus Kristorengan salbatzaile eta jaun gisa, zeren eta ark bakarrik baitu salbatzeko aginpidea. Ark bakarrik garaitu du eriotza. Ark bakarrik agindu zuen, leku bat prestatuko dizue. Joan 14:2. Beraz, galdetu zeure buruari oraintxe bertan, ez bihar, ez datorren urtean, nora zoazen. Zeren eta zure arimak zure gorputza uzten duenean, zure betikotasuna jasen da, eta une horretan beranduegi izango da norabidea aldatzeko. Eriotzak ez du arima itzaltzen, esnatu egiten du. Askorentzat, ideia hori izugarria da. Entzat. Beste batzuentzat, bakezin esanezkoaren iturri da. Nola nahi ere, gauza bat argia da, Jainkoaren hitzaren arabera, eriotzaren osteko kontzientzia, sakona, iragazkirik gabea, betierekoa. Zure arima betierekotasunean sartzen den unean, ez dago nasmendurik, ez lainorik, ez atzerapenik pertzepzioan. Zehazki badakizu non zauden eta zergatik zauden jor. Oso argi utz dezagun. Bibliak ez du inoiz irakasten eriotzak inkontzientzia dakarrenik. Hildakuk nola baiteko koma espiritual batean lo egiten duten, sentitu, pensatu edo ikusteko gai ez diren ideia hori ez da biblikoa. Izan ere, Jesus eta apostoluek irakatsi zutenaren kontrakoa da. Itzul gaitezen azken aldiz Lukas 16. Gizona beratzak, garreko inazetuta, begiak altxatzen ditu. Esaldi horrek berak asko adierazten du. Begiak altxatu zituen. Ikusten du, ezagutzen du, gogoratzen du, hitz egiten du, erregutzen du, arrazoitzen du, ez dago lo, ez dago sorgortuta, bizitzan inoiz baino kontzienteago dago. Negoziazioren bat egiten ere saiatzen da, Abrahami erregutuz Lazaro bere anaiako hartaraztera bidal dezala. Hori ez da lotan dagoen arima baten jokabidea. Oinazeak hartutako arima da, garrak ez ezik, damuaren argitasunak ere kiskaltzen duen arima. Bizi izan zuen bizitza, alde batera utzi zituen aukerak, aukeratu zuen bidea gogoratzen ditu. Eta orain, mozorro guztiak gab, egia gordina eta biluzia du aurrean. Baina ez gaitezen jorgelditu. Eta zeroan daudenak? Apokalipsia 6, 9-11 arnasak entzeko moduko kuadroa eskaintzen digu. Joanek martirien arimak ikusten ditu Jainkoaren aldarearen azpian. Ez dira mamuak, ez dira espiritu mutu. Deiadar egiten dute, noa izarte, jaun subirano, santu eta egiazko, ez duzu epaituko? Ez daude soilik kontziente, engaiatuta daude, badakite zer gertatu zaien, badakite non dauden eta badakite justizia oraindik gauzatzen ari dela. Guztiz kontziente daude, emozionalki esna, espiritualki aktibo. Paulo ere, bizitzan hainbeste sufritu zuen apostoloak, premiaz idazten du Filipenses 1, 23 nahi dut alde egin eta Kristorekin egon, hori izugarri jobea baita. Ez antztura edo atseden naia, baizik eta presentzia, komunioa, erregearen aurrean kontzientzia izateko desira. Eta transfigurazioaren mendia. Han Jesus ez dago bakarrik, baizik eta Moises eta Eliasekin, aspaldi hildako profetekin, bizi eta izketan. Ez dira silueta lausuak, ezagutuak dira. Hitz egiten dute, badakite zehazki zer gertatzen ari den. Uneo. Ez da soilik Jesusek bere haintza jerian jartzea. Ilosteko bizitzaren ikuspegi labur bat erakustea du helburu, non fededunilak bizi diren, presente, kontziente eta Jainkoaren historiaren bilakaeran parte hartzen. Eta gero, Esteban, lehen martiri kristaua, harriek bere gorputza zapaltzen zuten bitartean. Eginak 7, 55ek dio gora begiratu zuela eta Jainkoaren aintza eta Jesus Jainkoaren eskuinean zutik ikusi zituela. Haren azken atza ez zen iluntasunera jaistea izan, etxera itzultzea baizik. Haren azken gisak, jauna Jesus, jarezazu nire espiritua. Hori ez da metafora, hori kontzientzia da, hori argitasuna da azken unean, gizon bat mundu fisikoa uzten ari dena, betikotasuna ikusten duen arima baten begiak zabal-zabalik dituela.
Orain pentsa ezazu honetan. Arima heriotzaren ondoren ainesna baldin badago, orduan betikotasuna ez da helmuga bat soilik, errebelazio bat baizik. Dena agerian jartzen du, nor den jainkoa, nor zaren zu, zertarako bizi izan zaren eta zer baztertu duzun. Eta ez duzu inoren beharrik izango azaltzeko. Jakingo duzu. Jakingo duzu zer maite izan duzun. Jakingo duzu nor zerbitzatu duzun. Jakingo duzu zer aukeratu duzun. Eta aintzan edo oinazean esnatzen zaren, kontzientzia horrek ez zaitu inoiz utziko. Hortaz, kontua ez da ea kontzientzia hori heriotzaren ondoren existitzen den. Benetako galdera hauks da, zer ez kontziente bihurtuko zaren hori, jainkoaren bakea jantzi bat bezala inguratzen zaituen ala mila aukera galduen oihartzuna isiltasunean oihartzuten duen izango da? Egun batean kontzientzia etorriko baita. Ez zukzurla gisa, uolde gisa baizik. Zure bistatik joan dira, baina zoaienetik joan alzara? O ez da teologia liburuetatik bakarrik datorren galdera mota. Gauaren isilpean iristen da, isiltasun uneetan, hilerrietan, ospitaleko geletan, beste ineetzan gabdagoen oebaten oinetan. Oraindik ikus nazakete? Badakite zertan ari naizen? Behatzen aldidate? Jakin nahian erotzen gara. Zeren sakonean sentitzen baitugu heriotzak ez duela dena eteten, agian soilik, amodiozko loturak, memoriaren ariak, espirituaren konexioak irauten duela, eta Bibliak ez du itxaropen hori erantzunik gabuzten. Az gaitezen eskrituretako egia aztuenetako bat, baina aldi berean boteretsonetako batekin. Hebrearrei 12:1. Horregatik, hainbeste lekuko osatutako jodei handi batekin guratzen gaituen einean. Eten aldi. Ez gintuzten inguratzen. Ez gaituzte inguratuko. Oraintxe bertan gaude inguratuta. O ez da apaindura lirikoa. Kapitulu bat date jarraian, Hebrearrei 11. Fedearen eroiak zerrendatzen dituen kapitulua. Abel, Enok, Noe, Abraham, Sara, Moises, bizi izan, borrokatu, obeditu eta hilziren gizon emakumeak. Eta, bat batean, idazleak gortina ireki eta honela dio, ez dira joan. Begira daude. Lekukuak, gisak ez du esan nahi ikusle pasiboak direnik. Grekoz, martires da, martiri hitzaren errobera. Esan nahi du oraindik egiten ari den lasterketan lekukotasuna ematen, behatzen eta interesa dutenak direla. Beste hitz bat zuetan, Kristorengan hil direnak ez daude gugandik deskonektatuta. Kontziente dira. Animatu egiten gaituzte, gure borrokaren berri dute, eta irrikaz daude sendo amaitzen ikusteko. Eta gero, Lukas 16. Berriz ere, istorioak aurrera jarraitzen duatezate. Oinazetan dagoen gizona beratsa bizirik dauden bere anaia Reben kontziente da. Abrahami erregutzen dio norbait bidal dezala aiei abisatzeko. Kristo ez bada berpiztu, alferrikakoa da zuen fedea. Oraindik ere zuen bekatuetan zaudete. Baina Kristo berpiztu eginda eta bere berpizkundea ez zen mirari pribatu bat izan, deklarazio bat izan zen, heriotzaren atzaparretan izandako haustura kosmiko bat. Jesusek ilobi hartatik atera zenean, ez zuen soilik jainkoa zela frogatu, baizik eta ilobiaren iraunkortasuna desegin zuen. Heriotza, kartzela izatetik, pasabide izatera bihurtu zuen. Hileta lizkizunak itxaroteko geletan bihurtu zituen. Hilerriak etorkizuneko aintzaren lorategi bihurtu zituen. Berpizkundea ez da jari buruz bakarrik, zuri buruzkoa ere bada. Zeren Bibliak dio Jesus dela berpizkundearen lehen fruitua. Hori nekazaritza terminoa da. Esan nahi du uztaren lehen zatia dela, gehiago etorriko denaren bermea. Baina Kristo, egiaz, hilen artetik berpiztu da, lo daudenen lehen fruitu. 1 Korintoarrei 3:20. Horrek esan nahi du Kristorenaren pertsona oro berpiztuko dela, ez mamu gisa, ez espiritu gisa, ez da ilondorengo bizitza lausoetan ere, baizik eta gorputz berpiztu, jobetu eta ustelgaitzetan. Imaginatu. Kristorengan hiltzen zure amona egunen batean berpiztuko da, ez azal zimelekin eta ezur minduekin, baizik eta aurrera. Galdu zenuen aurra berpiztuko da, eta zuk ezagutuko duzu, eta berak ere ezagutuko zaitu. Ezinduek dantza egingo dute, mutuek abestu egingo dute, markatuak daudenak distira egingo dute, eta zu azkenean zeu izango zara osoki, jainkoak beti nahi izan zuen bertsioa, ez adultasunean, baizik eta entzan. O ez da amets bat. O jainkoaren promesa da. 1 Tesalonikarrei 4, 16-17 irakurtzen dugu, izan ere, jauna bera zerutik jaitziko da, deiadar jandaiz. Goiain jeroaren ahotsaz eta jainkoaren trompetaren soinuaz, eta Kristorengan hildirenak piztuko dira lehen da bizi. Ondoren, guk, bizirik geratzen garenok, haiekin batera jodeietara jasokoak izango gara, jaunarekin airean elkartzeko, eta horrela jaunarekin egongo gara betiko. O ez da istorioaren amaiera.
Oda istorioa. Berpizkundea edenen iraultzea da. Hilobi guztien erantzuna da. Heriotzaren tiranearen desegitea eta bizitza izan beharko lukin bezalakoa dela erakustea da. Baina ez galdu. Berpizkundeak ez du zure etorkizuna bakarrik aldatzen. Zure oraina aldatzen du. Heriotza garaitua izan dela badakizu, zure minakira onjitzera bat baduela badakizu, zure tristura pozakiren siko duela badakizu, orduan gaurko egunak hemenez bizi dezakezu. Sakrifizioarekin maita dezakezu. Askatasunez barka dezakezu, sede batekin sufritu dezakezu. Beldurrik gabil zaitezke, egia baitakizu. Bizitza ez da existitzen den guztia. Eta hotzean etzan zarenean, haintzan altxatuko zara. Beraz, egin negar, bai, baina ez egin negar itxaropenik ez dutenen moduan. Egon zutik hilobiaren ondoan, bai, baina ez egon zutik bukaeraren beldur direnen moduan. Bizi bete-betean, bai, baina ez izango duzun guztia balitz bezala, trompeta bat baitatoreta ark jo behar duenean, hilobiak apurtuko dira, zeruak irekiko dira eta erregea gertuko da, ez sekretuan, ez itzaletan, boterean baizik, eta zuzutituko zara. Oda kristau itxaropena, eta ez da aula, ez da mailegatua, ez da desio bat. Idatzita dago, zigilatuta dago, bidean date. Beraz, galdetzen dizut orain, ez gidoi gisa, ez sermoizat, baizik eta harima batetik bestera. Ezagutzen duzu itxaropeno? Zure izena idatzita aldago bizitzaren liburuan? Zeren eta berpizkundea ez da dotrina bat soilik, patu bat da eta pentsatzen duzuna baino hurbilago dago. Gutxik egitera osartzen diren bidaia bat egin berri duzu. Ez iluntasunera, baizik eta argitasunera, egiara, betikotasunera berara. Zeren eta galderak, Hildakuk bea aldakite Hilda daudela? Ez die soilik jondakoei egiten erreferentzia, zuri egiten dizu erreferentzia, bizitzeko sinesten duzunari, eta, batez ere, zure azken atzaren ondoren gertatzen denari. Onaino iritsi bazara, ez da kasualitatea izan. Agian, galeraren minari aurre egiten ari zara. Agian, zalantza sakonekin ari zara lanean. Edo agian, zure baitan zegoen zerbait azkenik esnatu da. Baina ona hemen gogoratu behar duzuna. Jesukristo ez zen hilzu erlijioso bihurtzeko. Hileta berpiztu egin zen, zu bizirik jartzeko. Bizirik orain, bizirik heriotzan, bizirik betirako. Eta berari bazagozkio, zure etorkizuna ez dago hilobi batean, erresuma batean dago, non malko guztiak lehortuko diren, agur bakoitza berrelkartze bilakatuko den, eta hilobi orokaintzari emango dion lekua. Beraz, bideo honek unkitu bazaitu, lagundu badizu, edo betikotasuna argitasun jandiagoz ikustera eraman bazaitu, ez alde egin isilik. Sakatu, atsegin dut, botoian. Horrek adierazten dio algoritmoari edukio garrantzitsua dela. Arpidetu zaitez gure kanalera eta aktibatu jakinarazpenak, zure bizitza aldadezakin mezu bat inoiz ez galtzeko. Eta beste bideo bat duzu oraintxe bertan zure pantelan, are sakonago doana. Egin klik gainean. Ikusi ezazu, zure arimakegia merezi duelako. Eskerrik asko gurekin denbora emateagatik. Iraun sendo, iraun erne, iraun hitzean, eta berriro elkartu arte. Grazia eta bakea izan bitez zurekin.